Bueno, nik nahiko nuke aurkezpen bat egitea gaurko lan honena, eta gero ingo dugu landatu, eta hasiko gara, bueno, esaten dugun hori predikatzen, dugun hori praktikatzen. Ordu, nahiko nuke landare hau eban kanporatea goitu gero, eta lehenengo antza zuloa nik egin dut, ordu, ba, modu kolektibo batean landatu dugu. Eta, bueno, horrekin adierazen nahi da ze baratze eredu egin ditzakegu. Bueno, hau, ez da nire ekimena soilik, hau izan da, ba, bereiek gogoa daukate gauzak egiteko, orduan, ba, ikusita lehenengo liburuak zeharrera hona izan zun. Konturatu ginen, berrogeita bost landare horien arkian, asko eta asko, baretziala mendian biltzekoak, ez? Jendeak esaten zian, Jesus, baina hori, biltzea jungabe txaurrean dauzkat, hankapean azitze zaizkit, tiestuan aspaldian igaukat, eta esnekin hori egiteko balioztunik, ez? Orduan, bueno, ba, ideia hon dator, baratzea, jakia, guk prozesu guztia kontrolatu dezakegun bezala, da guk kultibatu dezakegu eta gu geuk jan, ez hori bizi baratzean azken urteetako jakoak enlandutako lan hildoa da, hau da zu, kontsumitzailea zea, baina izan zaitezke produktore, neurri berian, bueno, esan da bat arrekin zergatik ez egin hori. Orduan, bueno, ba, abentura bat izan da, ba, planteatzea hori, bildu ordez landatu, eta landatu izan nahi du, landatu, zaindu, prozesu osoa, zeuk egin. Orduan, bueno, ba, hemen pixka bat izango gea oraingo honetan jardinero obaratze zain, eta gero ba, pixka bat botikari, izan behar da, pixka bat mediku, pixka bat sukaldari ere bai, du nahi du ba, esparru diferentziak hartu. Zergatik, ba, landareak anitzak dira eta balioak ere anitzak dituz, orduan hori ikusarazki, nahi duen alde batetik. Balioan hitzetan, sartu ditugu behar baino gehiago bat dertu jate. Ja, lehenko liburuko edukian dira, lanera igualak dira, bueno, saiatu beha elementu berriak ipintzen ere, praktikatik. Orduan, asko zer diat, ja, beti terapian, beti belarura, ez, sendo belar baratzean jaso genituen erabilera gastronomikoa, kosmetikoak, terapeutikoaz gain. Hemen saiatu gara, landarek bakoitzakin ikustarazten bat badula balio terapeutikoa, baina badula baita ere balio bat gastronomikoa, ez da hola zertan beti sendatze klabean nahi du, baizik gure kasukaldea aberastu dezakegula, landare hauekin. Eta gero balio kosmetikoa, izan zuetako asko eta asko, kaspen barratu diazue, liburuan gustatu zaizuela atal hori, ez? Hor baliabideak ematea, eta ikustaraztea, ba, geuretzako ere autonomia bat eduki dezakegula, bai xaboi bat egiten, baina bai azaleko arazoak, eta bestelako bueno, balio kosmetiko duten remedioa, produktu erabilgarriak egiten. Eta hemen hauk aukera ematen digute. Orduan, ba, beti hiru zutabe ditu landare bakoitzak, ikusi badezue. Zergatik borobila, bueno, hau kazetarientzako gai bada, zergatik, bueno, biribila. Zergatik. Ez da hau ere nire gutazioak, hau botaniko batek, suediar batek Linneok egindakoa da. Hau da bere erlojua. Orduan Linneok planteatzen ditu asko jakinda, asko landuta hainbat baratze. Eta hau, bueno, Europa herrialde, ipar herrialdean egon den tradizioa da, hori diba dagoena, olako baratzeak landatzekoa. Hain zuzen, ba, ikusteko landaren balioak, bai lora aldetik, bai erabilgarritasun aldetik, bai ikuspegi botanikotik elkarren artean nola bizi diantze konbibentzia duten, bueno, bai sakona da, estetiko gioso polita, badirudi begi bat dala, erdian da erloju eguzki hori, ez, simbolo solar bat da, bueno, pixkat horrekin jolas joku egin nahi izan dugu. Ze hautapen, ba, hori da behatzak harrapatzeko eta zeudasko harrapatuko ditugu, alderdi ezberdinetatik zaitasuna daude hemen hautapen bat egiten. Guk hautapen egiterakoan buelta asko eman dizkiogu, baina nahi dugu aldala errezera jo. Eta hori ez da txarra, errezera jotzea da praktikotasunean, ba, ez zerreztakin batentzat, ba, hau erabilgarri izatea, inori itolarririk ez sortzea, ba, zaitasuna. Orduan, hautatu ditugu lehengo liburuan ipinitako amabi landare eta ipini ditugu taroen arabera. Orduan, bueno, gizon honek egintzun ikerketan da orduen arabera loratzen dian landarea. Hau da, guatuz ordu batean, ordu bitan, irutan loratu, irekitzen diana. Hortako botanika jakintza hundia behar da. Beste batzuk izan dira urtaroka egin dituztenak, orduan pupiskat hortara jodegu, urtaroka landatzea. Eta koloretan ere ikusten duzue, bueno, ba, liburuari bigarren barroko laminan, eman dizkiogula urtaroen koloriak, Zerratik da uzaila? Ba, bueno, Euskal Herrian klima ezberdina du, Hemen ikuste zaituzte, ba, bueno, azka hori, zestoatik, zetorizteate, punta ezberdinetatik, altitu ezberdinetatik, isuria dunde, mediterranea barra dun, Euskal Herrian ez dira berdina ziko, eta gero aldaketa klimatikoan gaia daukagu. Horregunean oso atrebitua da esatea landarea udaberrian loratzea. Askotan negu ardian, o negu aseran ja loretan daukagu.
Orduan horrek eskatzen du nahi eta nahi ez, baratze hau landatzeakoan malgutasun bat, mentala, eh? Hau da, ni jarri ditut negukoak dianak eta neguan ez da dure, eta muda berrian daude. Hori akaso aurten, hamar urte barru jakin behar, eh? Nola. Orduan, bueno, ba, malgutasun batetik abiatuta indegu alako distribuzio bat. Ikusteko baita, urtaroka doan gai badala hau, eta hau, jantari beti esan behiot, guretzat, ba, bera, udaberri udazkena, oi, udaberri uda, eh? Da, landarea gehien daukaguna, kantitatez, hemen udakoak pila bagenitu, negukoa gutxi jau. Orduan, ba, garaian garaikoa jatekoakin sustatzen ari gehan bezala, ideia hori, ba, ba berdin, eh? Sendabalarrekin ere. Orduan, garaiko sendabalarra ikustea noiz dagoen, da horrekin lanin dezakegula. Orduan, ba, bueno, azpititulu moduan urte osoa loretan ipini diogu, ba, lore kontzeptua, ba, bakoitzak zen momentuan izan dezaken ikusteko ere. Bueno, gero lorea nahita erabiltzen dut, terminoak ez dira oso garbiak, zer dan baratze bat, zer dan jardin bat, zer dan lorategi bat, azken urteetan ez da bai dadu, bera jardin medicinal erabili izan da, eta badirudi jardin ez da, loreak adornurako diala, ez orduan, buruan, gustatzen zaigu klasifikazioak egitea eta kaja kontzeptutan sartzea, eta batzuk guretzako dira adornurako, beste batzuk dira usaintzuak dira, usaila daukatelako, orduan, nik hori pixka bat puskatu egin nahi dut. Aldarrikatu nahi dut, hau, sendabalarrak izan darren, ba, bira balio estetiko bat badute, zergatik ez dira adornukoak ere, ez? Eta gero, usaina dute bai, baina usaina zergatago zen dezakegu horiekin. Orduan, bueno, ba, pixko bat apurtzea hori. Planteatzen dira momentutik janin daitezkela, ba, hori ere ja pixka bat apurtzailea bada, jatekoa eta sendatzekoan arteko muga hori ez dago lain definitua. Hau ez da harrikada bat izan, hola burratu zaiguna, hau gizakiak indu, alambrean izan batzea arte ikusiko zen dituzten arabiarrak egindako jardin medizinalak, Babilonian Bibliak deskribatzeitu bere garaian, Moctezumak, Mexikon, Hernán Cortés iritsi zanean, bazeuran jardin medizinal bat, 1200 referentzia botaniko daude jasota, ez? Dena txikizio mutxa izan zen, Hernán Cortés aileuta dero, eh? Hoi da zibilizazio askotan, olako jakintza da txikitzea. Bueno, hori gau ikusi nuen laurogeita hamargarrena markadan, helduainen, gure aitan izeba batek, Anita Huesek, landatua zeukan hau. Eta bera jateko aina leku ematen zion sendatzeko baratzea. Orduan, ba, begira zertan, sendatzeko baratza bat planteatzea berak, bere beharrentzat, noski azalerako, digestiorako, zirkulazioako zitun zenoldak anitzak, ez? Eta entibane propioazun baratza bat zan, etzan gehigarri bat, leku askotan ikuste ditugu aldamenean, bastarrean, iskinan, ba, Elizako lorak dauden bezala, edo Santu Guztin egunetako krisantemoen aldamenean da berromeroa, ez dauka entidadearik, propioik, emakumearentzak bai. Orduan, bueno, hori etzan bere zelebrekeria bat, hori egon da, eta pixka bat hori berreskuratzen nahi den ere egin dugu planteamendua, bai? Orduan, bueno, irudi hau benetan landatua dago, hau Hernanin dago landatua, Maitane Gartzian diak egin du azkala, portzertu, esan beharra dukat, behin da berriz entzungo dut, hau polita dela, hau polita koloriak diseinua eta bar, gero bera etorriko da. Ni baino lotxatia hau dagoen dik, orduan, babakik aizki pasakula, baina hau polita berak egin du, eta berak entzun beharra duka hori, jendean aldetik. Eta gero hau, argazkiak ipini ditugu, marrazkian osagarri moduan. Eta, bueno, identifikazioi begira ere, niri garrantzitsu egiten zait, ontan, Dani Blanco egiten du beti lana, eta egiten du oso ondo. Bueno, pixko bat aurkeztu nahi izkitzu ez zeheratako baratzeak landatu ditugu. Hau izan da, aurtengo udaran, lehorte bete-betean landatzen hasi gehan baratza bat. Hau lehenengoa hemen ere nozun dago landatua, ikuste dituzue esparru batzuk utxik daudela, leku batzuk, horra behin dik landare aztaukagu. Eta hau oso normala da, zuet gaur bihar urrengo astean landatzen hasten baseate, landare bat adibidez aia izango aurkitzea, o beste bat ez da bere garaia, bueno, hori ez da inungo akatsa, eh? Ez benuke pentsatu behar 12 jarriko ditut, 12 horiek oantxe jarriko ditut, eta dena jungo da perfecto tokatzen zaion garaia. Hori gehitxo espero izatea. Udan, batzuk lehitzaizkigu, beste batzuk kontrakoa, gailendu india eta aldamenekoan terrenoa pasa. Bueno, orduan, hemen hau dago eginda bueltan bastan harria deitzen zaion, fatxadako harri batzukin, eta erdikoak, distribuzioak banatzeko erreka harriak dira. Dena biziklatu da, hau da ez dugu materialik erosit, hemen ideia hau ere nahi nuke azpimarratu, hau da terreno zati bat, ez zeukana entidadea hundirik, ez zan ez baratza, ez zelaia, zan baster bat. Eta baster batean, baster horri erabilera eman eta horrela ipini dugu, bai? Hau momentu dan ez da horrela, bestera batean negu koloreak hartzen nahi da,
Orduan, bueno, hau izan daiteke eredu bat. Zen neurri, bueno, ba, neurri eta azari gehala, neurri oso diferenteak izan daitezke. Da, ipateko ditut, hemen bertan ipini ditugu, nahita argi neurriekin erradioak, ikustabesteko bat ipat, niretzat, material birtziklatuetatik abiatuta egin dezakegula, eta inbertsio handirik gabe landu daiteke olako baratze bat. Hau Larraulen dago, eskola landatua, estitxuk landatua, eskola komunitatean. Komunitatean ideia ere politia da. Gaur horrela ingo dugu, gaur 12 landare daude eta zuen artean laguntza eskatuko izuet, ba, bakoitza jun dadin landare diferentiak ipintzen ere. Hau espiral bat da, eta da material, eraikuntzako material berziklatu bat, malgua dan burni bat, eta inda ba, karakola baten eran jarri. Horrek lora zainai asko laguntza jo, bueltako belarra moztu behar dunean, ba ez daura arriskurik baratzean sartzeko, altura pixka bat ematen zaio, altura emandakoan, ba, azpiko lurrak ere, ba, hori elikatu egingo du denbora askoan, Eta gero ikumi zaio, ba, pinu azala, jardaiteke noski pinu azala, lastua, holako material bizilak dianak, hilak baino bizilak, material lehor hilak baino gero bizia sortagazte dutenak, ba, komatxo artean belartxarrak ez sortzeko. Komatxo artean dio, hemen sortu daiteken belartxak bat da duz osina, osina doa suna, zaingorria sortu daiteke, berbena, pasmo belarra, hau da, bere kaxa, bere kabuz, etorreko dian senda belarrak. Hoiek, mesedez, utzi bertan. Hau da, nik 12 jarri ditu dala, buruan, eta orain bapatian ez 13 dauzkat bere kaxa etorri zaidalako, bueno, ba, ongi etorri. Hau da, belartxak kontzepturik ez. 13 dia edo 15, o igual lau hil zaizkit, ba, zorria sartu dalako, hau gauza bizi bada, eta fenomeno horiek gertatu ingo zaizkit. Orduan, zeini zer bere kabuz modu espontaneoan sortzen zaion, ba, hori utzi, bertan. Eta, bueno, hau da hori ekiditeko era bat, ba, gainean jarri zaiolako pinua zala, bene, bueno, ikusin behar, Hor, gogoak emate badio, ba, beste landare bat lasai asko etorriko zaigu. Bueno, honako hau urnietan landatu dugu, hau nire jaiotetxean landatu dago, eta deitu dugu oreitarrian ondoko baratzea, hau aizpata biok landatu genuen udan, teia zaharrekin, ikuste azarrak diala, Euskadi Irratian esan zian garen txartzak, sagarrak tartaleta bat ematen da, ora, jateko, ikuste hau, oso zaleak ez da ontokiera ikusiten dugu, ez da olako ezer. Baina, bueno, hemen ere da, espiral horren eran, indegu, ba, bueno, altura pixka bat eman, barruan lurra eta turba dago epinia, eta horre ere landareak ba, pixkanaka jundean modu gradualian landatzen. Guk separazio egiteko aitzurkertena jarri dugu. Aitzurkerten batzu ba, genituen motxegiak eta bueno, egurra epini dugu ba, bat abestien artean. Baina horra dez ja zaingorria izaigu jaiotzen. Orduan desan dezakegu, ba, 13 bat daudela, eta hori ba, ez da eraz, horan diretzat. Deitu dugu oreitarrian ondoko baratzea, hau dudalako guretzat lur baster bat baita ere pixka berezia, horrez dugu inoiz ez erregin, beti mantendu dugu, hor gure familiako bat A-tripleak hile egin zu, Jose Ramon Ansa, unkitu egin naiz. Eta bueno, hau jarri dugu, ba, berezik idalako guretzat leku bat minaren oreitarri, eta bueno, indugu eraldatu ez, eta eman diogu ba, bueno, leku hau. Orduan, bueno, bi gauzak lotzen ditut, eta jende askori esan diot, bueno, izan daiteke hau, era batera simbolismo bat bizi berritzekoa eta erlojuaren indarra, eguzkian indarra, ba, bueno, hori ipinina izan diogu baita ere. Azkeneko hau da, asko nahi deten zerbait ere, batzuk esan diate, ja, baina ez dago lurrik nire txian, ez? Ni jogarren soleiro bat emizien nahi, zadibidez. Zergatik ez ditut jarriko? Ba, bate arazuri gabe. Hori bai, ikusten baditu zuen lurrezko ontziak dia, jardineak ere, seguru nago, zuetako asko dituzuela plastikozko ontziak, hau ikasen nion Fernando Lopezi jardin medizinal autosuficiente, Fertilea la Tierra aldizkari, bueno, aldizkari eta editorial Nafarrak aterazun liburu oso ona. Eta berak bertan ikertu egin ditu ontzien plastikoak nola kutsatzen landarea. Zen migrazio gertatzen da, ez? Esaten dugunean plastikozko ur botilak eta berrera egin behar ura kutsatzen dulako, ba ez dugu kontuan hartzen, hor ura egoten da, azpian platertxoa jartzen dugu, eta plastiko horrek migrazioa egiten du, beroakin, mikroplastikoa liberatzen du, eta landarea kutsatzen du. Orduan, kuriosoa da, hau begiratu ditugu landarean kutsadura mailak, eta infusiotako erabili ditugunean, adez landare horiek, mikroplastiko presentzia handia da batzutan. Orduan, plastikoa badirudi erosoa da, garbia merkea da, harina da, baina esan behar dugu eguzkiak asko emate badio adibidez, plastikoa etenit ez daigu, plastikoa ez da alako material iraunkorra ere ez. Orduan, botikatako, nik adornurako nahi baitu da, de ziklamena jarri, ba, ez daukat igual problemari ziklamen hori adornurako da plastikoan uz dezaket. Baina hauek, noski, infusiotako behar baldin baditut, plastikoan edukitzea oso ideia txarra da.
Orduan, jardinerak nahi baituzue lurrezkoak, lurrak mantenua hobea da, berez iraunkorragoa da, lurrak arna sartzen du ere, badu porositate bat, orduan, baurten lehortea izan dugunean, baina izotza denean batez ere jende hiltzen zaizkio landariak, plastikoan ito egiten zaiolako ere, eta hotzean sustraiak izoztu. Orduan, ba, nahi eta ipini ditugu olako argazkiak, hau endanean lagundu ziguten egiten, orduan, bueno, ba, gaur era hontan antolatu ditugu baita ere, ba, zuek ikusteko, hau, ba, balkoi batean ja badala, nik geranioak ez ditu asko maite, orduan, geranio eritzen. Orduan, izan daiteke, aberatsa, izan daiteke ezberdina, eta izan daiteke bati bat oso praktikoa, landatu eta erabili dezakegu, etxetik abiatu, eta orduan, zer landare hautatu ditugu, hemen, eskant, pasalako, gona izaztartxeago, baina pare batekin gelditu inda. Beira, lehenengo malba da, eta malbak hemen ba, txura pixkat pixkia dauka, baina malba dagoek gaur goizean atea egin ditugu, zelaitik. Orduan, hemen bi malba landare daude. Hau, ez dugu erosiko, ez dugu mintegi batean aurkituko, ni seguna WhatsAppetik instalatzen zenbati esan beharko diak, hoi ez da saltzen. Osa, hoi hartu aitzur bat, eta jun, eta zuk atera. Zerratik, behin da berriz ikastaroetan ikusi izan dugu askok esan diate, jo, garbina, hau errepide ondoan dago, ez da ditun da horkitza, errepide ondoan badago, atera errepide ondotik, edo poligon industrialetan, da, olako lekutan jaitza egu, askotan malba. Bueno, hoi eraman zure baratzea, landatu, utzi, urte betean pake-pakean, ondia ingo da, urte bete pasatzean moztu, ongarritu, eta bigarren urtean jaiotzen den malbak ez dauka kutsa duen arrastorik. Eta hau ikusin ditugu, neurketa gehin da, ba, hidrokarburo arrastorik ez dauka bigarren urtean. Orduan, nik nahi leku aldatzea. Ez da hila dana izan, bera, jungonez mintegira, emango jo bila lista amabiko hau edia, eta amabiak erosiko ditu eta landatuko ditut, ez. Haima sendabelar gure ganatzea oso ideia hona da, bati bat beharrezkoa baldin bada, ez? Malbak, balio terapeutiko oso interesante ditu, azalekoak ebai, eta gero tortillan jan behitek, eta inda daukagu, azpian jarri egun kantida dekola polit bat, eta gero nahi dunak probatu, tortilla batean jango dugun malba. Honekin esan nahi dut, nik santio belarra dibidez, iperikoa, nahiko ban duduki, zerratik ez ekarri, azitan dagoenean ereaziak ekar ditzaket. Tau nahi dut, basati batzuk, ipinita ere, indezakegula baratze bat. Ez daukagula zertan denak erosi. Eta noski, batek esate bai, ez, hau ustan ere planteamendua, nik nahiago detik intzea beste landare bat landatu eta bertan, erosi gode landare bat, ba oso ondo. Ez da zurrun, hau da, hauek ez dira amabi landare honenak, ez dira denoi komeniza izkigunak, baten batek hartu dezaket beste landare bat behai hobea egintze zaiolako, eta kriterioa, norberan beharran kriterioak gailen duen behar du. Hau da, hau ez da, hola garbinek esan du lako dia honenak, ez, hori ez da hola. Hori bai, beste autapen batitean, arduratu behar dezue, jakiteaz, elkarren ondoan ondo biziko diala. Badia batzuk, ba, pertsona bezala, konbidentzia ez da erresa, ba, amabi landaren konbidentzia ez da erresa. Orduan, batea bestean kontrakuten da, gailen duiten da, ez dio bizitzen usten, hori praktikan bat duzer da. Hemen ere iguala. Orduan, batzukin behar dituzu podatu eta ez ongarritu, gehiagin daukate indarra, eta beste batzukin behar dituzu ongarritu eta mimatu. Bueno, ba, malba oso ondia egiten da, eta landatuko dugu bero, observazio eskatzen du, eta eskatzen du baita ere, konfortzonatik eta eroso keritik ateratzea, eta nik utea landarean bila. Horregatik, lehenengo jarri dugu hau. Hau, neguan eduki ezakegu, hemen loretan da, baina irudian, baina momentu honetan, landarean sasoiko da usatu. Lore hau ezagutuko duzu, kolorean izena, por zerto, lore ondatu dator, malba kolorea. Garraizka bada, inbasora horietako bat, garraizka melisa ofitinaliz, hau asko daukanak dauka segakin moztutzeko aina. Bai, bai, bat baino gehiago esan dut, hau zer da, inbasora depredadorean dago. Bueno, honekin erremedio asko ditzak egu, usaintzu hauetako bada, limoi usaila du, dala da, seguruenetako bat, eta, bueno, ondo etortze zaigu daukagun bizi estiloa gatik, ba, nerviosistema baretzeko oso landare interesgarria da, kontraindikazio gutxikin, kosmetikan ere asko erabili daitekenak, eta bueno, ba, hau loratu bitartean, landare sendoa denez, indartxua denez, neguan behera ingo du eta ia desagertuko zaigu, horretzaik beste ikaratu, ikuste bat zuet, desagertzen nahi dela, ba, garaikoa da hori, desagerpen hori, familia botaniko honetan askok neguan iteute beherantz, eta zu kanpoan ikustezuna, ba, tenagarri dago, baina azpian dauzka sustraiak, eta zu kontuatzeako martxoak, ba, indarra hundiak indator, dekora.
Orduan, bueno, ba, barrezka hautatu dut, niretzat, seguru bada erosoa eta erabilgarria. Bueno, urrengoa ere, da pixka bat zain jarri dut, hau aukeratu dut nahita, baina zain jarri dut ez balako landare oso ezaguna erosketan besteak, erresa aurkitu ditzakegu baino hau ez. Pixa belarra pixka dilatu inbar da, leku askotan fraile belarra ditzen zaio baita, baina hau nahita egin dut, hainbat eta hainbat lekutan, hainbat baserritan, bat bat komentuetan mantendu izan da landare hau, etortik edatu da. Noski, mintegi bati eskatu ezkero lortu, insistituta lortuko dugu, orduan, bueno, ba, zuek ikusteko aukera ezberdina daudela. Hau, erosi diot, izena esan behar den, jende gutxi saltzen dutako hau, hau pamiesi erosi diot eta horrela ondo, baina hau gure etxean hola zegoen, bai? Orduan, hau norbaiti eskatze bai duzue olako bat atera, eta apustu ingo izuet, hau ingo dela asko zobe, hau egokitu badago ja, baratze batea, hone denbora asko darama leku hortan. Orduan, begira ze zuztar hau nolakoa izan den, hau asko aukera hau behar da, beste hau baino, ez dauka zalantzai. Noski, hau erosteko aukera badaukagu, baina nik nahi dut gure artean harreman sareak ere egitea, eta hau eskatu dion pertsonak, ba, bueno, baitu beste landare batzuk ere, nik berekin harreman sare bat daukat, ba, hau ekartzen didalako. Orduan, bueno, ba, inguruan galdetzea ere, eta ingurua observatzea asko izan diatelako, ostra, hori aspalditik gure etxan zion, baina ez diot inoiz garrantzirik ema. Pixa belarra, erabilera gutxikoa, baina baditu kosmetikoak eta gastronomikoak, hau pixka sorpresa bat izan da, eta nahiko nuke ba, hori ere pixka bat zabaltzea. Olako ostajean bilia du. Bueno, mendaroa. Egon, eta pasa egitez. Menda beltza. Loretan, oso polita, lorerik gabere bai, hemen asko gila usaina hartu diozu ez, hartu txatenak izan zen, ze usai eta asko gila honi hartzen diote usaino bai. Bueno, hau, infusiotarako, hau ustez, Eva Arginanon gatik, ez kulpaz, Eva Arginanon gatik dala hola ezaguna, berak iten zuen reposterian dia beti gainean jartzen zio dago. Beti grazia iten zian, edo zer gauza zala, frutakin gabe, beti gainean landare hau ez, pikatuta. Bueno, labia da familikoa da, beste asko bezala, hemen bai mendak, bai labanda, bai salbia bera, romeroa, hilenare bai, familia botaniko berbereko aldea. Familia botaniko hori gurekin dago azken bost mendeetan. Orduan oso ondo gure gana egokitu eta ohitua da, horrek egiten du baita landare arrexan manejatzen. Orduan, niretzat landare hau ere ba, urtean bi hiru moztualdi egin altzaizkio eta hori da etekin handikoa. Eta niri iruditzen zait sukalderako eta infusiotarako jende asko baita martirizatua kamamilakin. Gaixo zeon, umetan, botak aiten zuen, ez bazen botak aiten okerro, kamamila bateaten zuen goz kontra eta fase hortan blokeatu dira. Hortik aurrea ja ez da posible infusio batean, dana da kamamilan trauma. Orduan, bai. Bueno, nik jendea esan deiot askotan, kamamina hori behartzen duken amarretik behatzitan mentak lagunduko duzu. Eta menta da txiklea, hau kulturalki da importantea gauzak ulertziare, eta guk txikleak lotzen dugun ezakore hau, ba, txiklea aroma jaz dugu eraso bat bezala ikusten. Normal, ba, ingo dugu efektu iguala urdaileako baikara garri landare hona galako hau. Duan, bueno, mentak ezberdina duzkagu eta, bueno, hori aipatuko egon dugu. Bueno, izpiliko fina hau ez da gure klimakoa berez, hau mediterrane baldekoa da, baina bera zenbat udaletxen rotondatan jartzen duten, eta zenbat lekuntan da hona, ze arrunda da. Bueno, batzoren osteak jonditzen ean, hiru barietate zeuden. Eta hau hamar urte dela, segon bat, hau, angustifolia, bat atzo zeuden beste bi. Orduan, ikusten da jendeak, ja, labandein buruz, pluralean ere, ikustetula elementu ezberdinak. Hori oso politia da, ikustea, izen bera, ematen diogun gauza batek ditula ba, bere lehengusuak o aizpak eta bakoitza dula bere berezitasuna. Orduan, bueno, hor zuek ze abentura nahi dezuen ba, aurrera. Badaudelako ba, izpilikuan familian ba, lore oso ezberdinekoak, badago bat labandula lanata txuria dana, labanda bat lore zuria ematen duna, benetan berezia. Orduan, zuek olako berezitasunak ipini nahi badituzue landare berberan varietateekin, varietate ezberdinekin ondo. Guk pentsatu genuen aurrekoan, ba, sartuko ditugula hiru labanda ezberdin, eta ea beraien artean zeiten duten. Askotan hibridatu egiten dira eta laugarren bat etortzen da. Orduan, bueno, ba, prozesu bizi eta zai bagea, ba, onako esperimentuak, jolasak egin daitezke. Zer gehiago? Beira, mendaroa da, hemen ahaztu ingea eta esan diot, ba, toreatuko eta guztitxu, bi menta ekarri ditugu mendaroa nortez. Mendaroa da, landare bat koste egitezaiguna aurkitzen, mintegietan,
frukutezenak mintegira, ia beti oreganoa salduko dizu, edo salduko dizu oregano bulgare, baina hau da oregano majorana. Lagun bat bat Mendaron eta pasarenun egun oso bat, Mendaro gora eta bera, eni jakiminenun ean bere kasia etortzen dut ez da. Zan kilimon erreka inguruen da, ez dago bat behar ere. Mendaro kultibatua da, da oregano mota bat, baina oregano oso berezia da. Sukalderako balio duna, eta balio terapeutiko oso interesgarria ditu. Aroma ere nahiko kuriosoa da. Orduan, bueno, ba, hau ugaldu daiteke adaxkaz, eta hau bukaeran, azalduko dut gero, ba, landareak nola ugaldu ere. Ez pentsatu hau dena merkatu klabean, ez daukagu dena erosi, zertan erosi, ba, hemen guk landareak trukatu indizkigu elkarri. Ez batek handiago zeukan, txikiago, nik pasaizkiot adaxkatik, hemen dagoen saldia adaxkatik batek ugaldua da. Orduan, bueno, ba, indezakegu olako zerbait ere, gure arteko trukia. Ni Mendaroekin hori egin izan dut askotan, ba, olako arazoak ematen dizkigulako, ez degulako aurkitzen nahi egun momentuan, no nahi egun bariedadea. Ordu, bai, erosterakoan beti-beti gidatu zaitezte izen botanikoekin. Izen botanikoa jakitea oso garrantzitsua da. Izen botanikoak laguntzen du seguridade edukitzen, konfiantza edukitzen, ni nahi duen bariedadea edukiko duela, eta askotan saltzen dizunak, ba, beste bat, bere komunizai saltzea. Hori, askotan ikust, bai, edo, ni hain naiz igual izen bat ematen landareai, beste pertsona bat, beste izen bat ematen dio, ez dugu elkar lortzen, ez dakik guztertaz aian. Eta ia, elkar komentzitu nahian, ea arrazoia zein edaukan, landareak ze izen duen. Eta landareak ez du zertan izen bat eduki, eduki alditu bost izen, baina izen botanikoa identifikazioa begira da bat. Orduan, ba, bueno, hori horregatik da importantea. Urrengo honek anisu saia handia dauka, minua, hau indezaigu ikaragarria, biraz tamainakoa da, pedo txiki-txikiak sartu gainetik ustailean. Orduan, hau izango da, ba, ez zaitez emozionatu da lau landare jarri bat bintzitik. Porque mendik lau jartza baitu zuen, ba, beha jango dizue guztia. Hau bat jarretan behira, besten aldean nolako agelditu zaigun. Orduan, hau bai barra sukalderako, guk ez daukago itxuraik, Mateu, ba, anixu saiko gauzak ez ditugula jango ez. Baina, bueno, interesgarria da, aizteak eta tratatzeko, honen loreak erabiltzen dira, ze diseinuan lorea jarri dugu nahita. Orduan, bueno, ba, forma basatian aurkitu dezakegu, azitik ekar dezakegu, eta bueno, hau ere ba, infusiotarako gozagarri bezala, nik uste ez dugula zertan estebia erabili. Estebia baitu kontraindikazioak, kontatzen ez dianak. Eta, bueno, ba, estebia, ez dugat ezer kontra, baina mihilua bertan baldin badukago Euskal Herrian bide bazterrak, A8 autopista, ezkerre eskubi eta mediana mihilu posita egoten da. Ikaragarria, eta Nafarroa bazoaz ere bai, ama bosta, orduan mihilu hori hor erabiltzeko daukagu. Bueno, gero, esan beharra dago, honi ezkaiari belarra, erle lorea, leku ezberdinetan izan ezberdina ditu, honek ezkaiak erleekin lotua dago. Hauetako asko, erdiak edo ustez, behiratu nun, erleak elikatzeko dira. Hori ere kontuan izan. Gaur egun erlea zaindu gara daukagu, eta zaindu gara daukagu edo zein lekutan. Berdin di zel horategitan, baita etxeko balkoian ere. Erlea zaintzea, erle zaina zaintzea ere bada, eta hori behar beharrezkoa dago. Orduan, bueno, ezkaia, niretzat, ikusita baita ere hemen modan poderioz, ze landare kanpokoa, ipintzen dian modan, nire handea izan edo, neguen ezkaia hartzazu, lehortu eta hartzazu. Eta beste gizpada, zopai bota edo lentejak ite duzunean bota, baina ezkaia erabili. Zergatik, ezkaia bezalako gauza gutxi daude immunitatea hobetzen dutelako. Orduan, nik ba, pandemia ondoren ontan ere pixka decepzionatu egin dut jendean nola jodun kanpoko sendabelarraka, eta nola urrutiko intxaurren lilura horrekin ba, sekulako da Artemisa, edo jendeak ez du ezagutzen ezkaia nola erabili, berbena gutxiago ezagutzen du, eta ia gureak izan dian eta dian landare horien jakintza galtzen. Lineo behak esana da, zu hitz bat galtzen badezu, horren atzean dagoen esana eta erabilera guztia galtzezu, landeretan zaidanean. Orduan, hemen, olako gauzak ez ditugu ezagutzen eta gutxiago erabiltzen, ba, uste marketing berde baten gatik, eta pandemian ondo ikusi da, ba, marketing horrek ze sustatu duen, ze saldu nahi izan digun, ze landare esan nahi duke. Bueno, salbi ofizinaliz, salbiak ere ezberdina dauzkagu, hau arruntena da, eta hau sekulako sendabelarra da batez ere emakumeantzat. Gure ugalkotze aparatua zaintziaz gain, zenbat gauzetako ingo digun erabilera, bueno, kosmetikan ere, zenbat gauzetan lagundu bat digun, ba, nik beti putena izan leku guztietan oso garbi leukan, alde, benetxe iten dut salbia.
Sendabelar baratze honen ikastaroak hiru eman ditugu, bi azpekian da bat ondarrian, eta hango ikasleekin ikusitako praktikan da denek daukate lasaldia ondo, denak aigia lasaldia errexera ditzen, eta bueno, atentzio ematen dit, praktikatik ikusita, ba, etekin gehien, asidiana, eta guai behin izaten, iazko apirilean asita denengo ikastaroakin, ba, nik daukadan feedback edo impresioa da, ba, batzuk asko zobretu aigiala erabiltzen, eta horien artean badagola saldia. Txilarra menditik ekar liteke, txilarra saldu egiten da, hau ere ornamentala da, ez? Gustatzen zaie ba, ornamental kontzertua, netzat ornamentalaz gain, ba, balio handikoa da. Txilarrak badaude bi mota gutxienez, aurkitu ditzakeguna, hemen inguruko mendietan fitz asko dago, ongia juten bat zeatea harra mendira, txilar diak daude, eh? Oinatik ere badaude arautz inguruan da zelaiak, txilarra besterik ez dagoena. Orduan, bueno, txilarra ere sendabelar ederba da, honek ere baditu balio kosmetikoak, baditu balio gastronomikoak, bueno, hanek nahiko nuke erabiltzea. Orain, antioxidatzailea daude modan, haidea produktuak antioxidatzailekin modan jartzen, bueno, ba, hau antioxidatzaile oso interesgarria da, eskura daukaguna. Eta, bueno, ba, ikusten da orain lorea badula, baina lehortu ahala, baita ere, fungo zaigu, udan, ez da egongo honenean, ikusiko dugu honekin oso garbi udazkena noiz datorren. Balioko dugu erloju bezala ikusteko neguko eguzki indar horiek noiz duazen beherantz, eta hau gorantz nola datorren ba, negua arrimatu ahala. Orduan, ba, pixkat eguraldi prediktore bezala, baita ere jarri da. Erromeroa, gorantz azten dana, hauek ere baditugu beste variedade batzuk, Oficinalis variedade ikusten duzuen guztietan, kalendula Oficinalis, Oficinalis abizen hori, ofizina hori da bulegoa, eta da erdi aroan, monastegietan zegoen bulegoa sendabelarrekin lan egitekoa, despatx hori. Hori gero kanpora ateratzen da lehenengo Frantzian, eta hori farmazia bihurtzen da. Orduan, Oficinalis ikusten duzuen guztietan, esan nahi du gutxinez Europan, bost mende aireala landare horrekin lanean. Orduan, ba, ondo, medikuntza txina, tarra, kanpoko medikuntza ondo, baina Europako medikuntza tradizionalak esan nahi du bost mendean landeroi gurekin ondo konpondua da. Eta hori, ba, jendean mentalidadean arazo bada, hau ere udaletxe rotondara jartzen zen, gogorra da, zuaixka bat indaiteke, oso altua daude, kanpo santuetan pila bat jartzen da, gogorra da, ez du ia mantenurik behar. Bueno, adierazte dugu, lehortea izan, euriteak izan, izotza izan, bizirik dago. Orduan, hau oso interesgarria da, ba, landarearen adaptazio gaitasuna. Hori erakutsiko dugu baratzen. Ia komodin bat da, urtaro guztietan landatu aldegu. Orduan, bueno, bat ematek ez da buru hau txinai, ba, jarri dezake hiru lekutan ere, erromeroa. Bueno, erabileran baditu, tradiziozko adian alkola eta bar, baina, bueno, gauza ezberdin batzuk ere, sairatu behan, hemen ipintzen, jasotzen. Bueno, eta azkeneko hilena da, eta hilena niretzat lore hori bat garrigor jarri behar genuen, bat baino gehiago nahiko du erdian jarri eguzki simboloa adierazteko, ez? Hilena erdian eguzkia ikusten da bezala, pixka tentatu da bile ginean, hilena bat erdian jartzea zabalduta. Bueno, hilena zabaltzen denean, gaurko gulandia inguru. Hilena itxita baldin badago, orduan zuek osaltzen nahi zatela behiratu, eta hilena itxita badago, ba, eguzkirik ez. Interesgarria da, ba, hau lineon ideia da, baita ba, goizean argitzen dianak. Hau goizeko ba, 8-9 eguzkia, noiz datorren, ba, handik bi ordura edo ja loreak irikita duen beharko luke. Duan, bueno, zenbat erabilera ditu, ba, asko, kosmetikoen bat ikeratzaguna, baina erabilera askoz gehiago ditu. Esan behar dut, jendeak aurrebitziagoa ditula ez, pentsatuz ba, landareak ez diala ikertzen, edo gauza hauek diala nereamonan gauzak ez. Bueno, esan behar da, azken hiru urteetan, nik liburua idazterakoan material bila hasi jaztertzen, jakiminagatik, hiru urteetan bost tesi doktoral daude. Tesi doktoralak landare horri buruz. Eta batzutan landare horren molekula bat iguz. Zutan, farmaziak hau ikartzen segitzen du. Eta, bueno, ba, askotan, jendeantzat, oarkabean pasatzen da, xumea iruditzen zaio, balio gutxikoa, baina ez da hola, beste begi batzukin, ikusi beharko genuke. Orduan, bueno, behin dizuet errepaso moduko hau, erduen hau. Bukaeran nola zaindu ibili dugu, batik bat ze neurrikoak egiten dian, zuek aurre ikusten bat egiteko, ze altura duten, importantena nire ustez da ze zabalera hartzen duten, noski bakoitzetik bat landatu daiteke,
nik uste binaka landatu ditula, Hernanin launaka, ez? Beti gehiago jarri ditu, baratze derra guain du. Orduan, bueno, hori zuen esku dago, zenbat jarra daitezken. Eta gero, ba, bueno, pauta batzuk ze ureztapen behar duten, nik saiatu naiz ureztapen ia bate gabeko izan ditezela, hau gure etxekoak erregatu ditu jainkoak, baldin bada, gu ez gehiago erregatzea. Ikusteagatik ere, lehortea izan den garaian, ba, ea zer bizi iraute ditu. Ez nuke egin nahi planteamendu bat oso delikatuare gainean egon beharrekoa. Bueno, eta hoxe, orduan, bueno, orain gure asmoa da kanpora ateratzea, eskatuko dizuet ba, pixkanaka, Igual lurrean zabete da esango dizue lehenengo. Bakoitzak bana hartu, gero ordenatuko ditugu kanpoan, eta kanpoan antxurra dago eta zulo bat, eta orduan, hasiko gara landatzen, eta ingo ditugu ba, kanpoan ikusteko zuek ere, ba, lurrean bertan landatu. Esateaz gain, ba, esan da egin, ia. Eta gero, bitarte hortan, ondorenean bukatzen nahi gala, ba, mokadu bat. Ekiko dugu malba tortilla bat, eta gero ba, ogila, ardua, horako goza bat. Ez dut izton katekinean kari, hortan mugatzea dik. Ikuste dut, ba, horrekin, ondorenean mokadu bat egin da indikera. Orduan, bueno, bera, esan.